Gaur asteazkena auzitegietan dugu berriz ere arreta gunea. Clara Ponsati ezustean itzuli da erbestetik. Europarlamentaria da, immunitatea badu, baina auzitegi gorenak ez dio barkatzen prozesuan Katalunian parte hartze zuzena izatea eta orduko gobernuko partaide izatea. Ordu batzutako atxiloldia izan da, atzera bueltan Bruselara itzuli da Europarlamentaria, baina apirilaren 24 du hitzordua, Llarena epaileak desobedientzia egozten baitio. Eta beste arretagunea auzitegietatik urrundu gabe, hizkuntzari dagokiona. Zein hizkuntzatan harremanduko dira geure instituzio eta erakunde publikoak, bereziki sektore pribatuarekin? Zein hizkuntzatan egin beharko ote dira lan bilerak? Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi gorenaren azken epaiak ez du ez bidea bat ere errazten. Badirudi, baten batzuk ez dutela euskaraz funtzionatzen duen administraziorik nahi. Hainbat familia eta ume bertaratu ziren astelehen honetan Laudioko udaletxeko udalbatzara areta ikastolako 2 urteko gela ezisteko exigitzeko. Eskola komunitateak alderdien babesa jaso zuen. Gauean berriz Ander Añibarrok udalerriko alkateak sare sozialetan iragarri zuenez, hezkuntza sailburuarekin hitz egin ondoren adierazi zion gela ez zela itziko. Lortu dugu. Aretako 2 urteko gela mantenduko da. Oraintxe bertan egon naiz sailburuarekin hitz egiten eta berak horrela adierazi dit. Asteburu honetan 100 pertsona bildu ziren areta ikastolako 2 urteko gelaren itzieraren aurka. Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailak iragarri zuenez, gelak soilik 2 ume biltzen zituenez itzi behar zen. Ikastolako guraso elkartea horren aurka azaldu zen. Aiaraldea komunikabideak argitaratu duenez, familia batekin harremanetan jarri da eta albiste lasaigarria dela adierazi dio. Hala ere, udal gobernu taldearekin izango duten bileran bermeak eskatuko dituzte. Euskal Herriko eskubide sozialen aldeko gutunaren hotzetan esan nahi dugu, gure aldarrikapena dela, lege honekin ez dela pobrezia bukatuko eta teorian ekarriko dituen onurak ez direla hain DBZ kobratze duten pertsonestan ez dela hain onuragarria izango. gaur ez da inor
identifikatu ahal izan. Gaur bakarrik 3 polizi etorri dira, beste 2 polizi bintzat falta dire etortzeko. Entonces, como no hay identificación al 100%, se puede señalar a nadie. Estatu violentziaren kaso garbi-garbila da, estatu terrorismoaren ezaugarriak dauzkana, zema bala behar die persona bat hiltzeko, ze krudelkeri zentzan da. Eta xirrikito bat irikita handan bitartin, aleginduko gea, gure zenideakin intzuten pasakeriare impunitatean ez lagatzeko. Eusko Jaurlaritza nork erabakitzen du famili batzuei txostena eman eskubidea takatela txostena jasotzeko eta beste batzuk ez. Hauek dira biktima guztiak berdin tratatzen dituztenak. Un segon. Hauríem de caminar una mica més. Si algú s'ha amable... Sí, soc conscient. Vostè s'ha posat aquí. Sí, però també tenim una ordre de detenció. Però sap que aquesta detenció és il·legal. Espanya! Detenció il·legal! No he vingut a fer cap pacte amb l'Estat, sinó a denunciar la vulneració sistemàtica dels nostres drets, la passivitat de les institucions catalanes. No, estic contenta de poder tornar a trepitjar la Catalunya del Sur, després de molt de temps que només he pogut trepitjar la Catalunya del Nord, i bé, a l'expectativa de les properes hores i els propers dies. És la imatge del dia, de la setmana i una de les imatges polítiques de l'any. L'exconsellera i ara eurodiputada de Junts, Clara Ponsatí, acaba de tornar a Catalunya després de 5 anys i mig a l'estranger. En aquest vídeo que veiem, la veiem al cotxe amb què ha creuat la frontera. Pocs minuts després de creuar-la, a diferència del que va passar amb Meritxell Serret i Anna Gabriel, però Ponsatí ha tornat sense avisar les autoritats espanyoles, que, recordem, la reclamen per un delicte de desobediència. És un delicte que no comporta penes de presó. Després de la reforma del Codi Penal, el jutge del Suprem, Pablo Llarena, va renunciar a reclamar-la per desordres públics agreujats, el que és l'antiga sedició. És una notícia que podreu seguir en directe al Planta Baixa d'aquí uns minuts, quan Clara Ponsatí oferirà una roda de premsa des de Barcelona. L'ordre de detenció del jutge Llarena és perquè ell em vol detenir perquè vagi a declarar. Jo no reconec la seva competència ni la seva legitimitat en aquest afer i, per tant, i a més jo tinc immunitat i, per tant, aquesta ordre de detenció per una cosa que a ell no li cal és il·legal. Per tant, ja veurem què és el que passa les properes hores i els propers dies, però en tot cas jo no tinc intenció de presentar-me voluntàriament. Doncs ja ho veurem quan passi, si és que passa, no? En fi, confio que serà una cosa, si passa, relativament breu i ja ho veurem. A veure, a mi em sembla que fer valoracions sobre un exili que ha durat 5 anys en el moment que estic encara dalt del cotxe em sembla una mica precipitat. Per tant, el que és evident és que el que jo crec que val la pena és mantenir el combat per la independència i no rendir-se i no afegir-se a l'estat de submissió en el qual sembla que ha entrat la política, una part molt important de la política catalana. Per tant, en la mesura que jo pugui representar l'esperit de no submissió, doncs efectivament crec que val la pena. L'antagonista és una tatxa. Escolta, si no,
Clara, vine amb nosaltres. No us fiqueu, no us fiqueu! Fora, la Clara, vine, Clara! Estem amb tu, Clara. Les putes sucursal d'Espanya, el govern de Catalunya. Puta merda! Símptoma més que aquest conflicte polític segueix ben viu i que s'ha de resoldre per la via política, per la via democràtica i no pas per la via judicial. A mi no em trobaran mai ningú, en cap cas, intentant confrontar entre represaliats. Jo no ho faré. Per mi, tots mereixen tota la solidaritat i, per tant, la tindran, la meva personal, però, evidentment, la meva també com a president de Catalunya. Hem de seguir treballant per la resolució democràtica del conflicte. Això és el que està fent aquest govern. També manifestar que aquest retorn s'ha pogut produir en unes condicions més favorables que no s'hagués produït fa uns mesos, a causa també de l'acord que hem portat a terme que ha permès la derogació del delicte de sedició. Malgrat això, la decisió del Tribunal Suprem de mantenir l'ordre de detenció, malgrat tenir immunitat parlamentària, n'haurà de respondre el jutge Llarena i, per tant, és una mostra més de que aquest conflicte continua i que només es pot resoldre conflictes de naturalesa política per la via política i mai per la via penal o judicial. La portaveu de la premsa que exerceix l'amic. Nosaltres, primer de tot, celebrem el retorn de tots els exiliats i la llibertat de tots els presos i celebrem la fi de qualsevol forma de repressió. És més, treballem perquè tots ells estiguin lliures i tots ells puguin retornar. I des d'aquest punt de vista, per nosaltres és una satisfacció saber que és precisament la supressió del delicte de sedició allò que permet que en aquest cas la consellera Clara Ponsatí torni. I vull expressar la meva solidaritat, la meva amistat, la meva companyonia davant d'una companya que, com d'altres, vam compartir govern, vam prendre decisions junts, vam fer feina junts i, per tant, per la qual sentim respecte i proximitat emocional, amistat, consideració. I ella mateixa va reconèixer ahir que el context penal havia canviat. I, per tant, des d'aquest punt de vista, celebrem el seu retorn, també. I estem convençuts que hem de seguir treballant i que hem de seguir treballant per acabar definitivament amb la repressió i hem de seguir treballant per crear les condicions necessàries per un referèndum que decideixi sobre el futur de Catalunya i que ens permeti exercir la independència de Catalunya i que ens permeti esdevenir una república en tota la seva plenitud, una república independent. I estem convençuts, convençudíssims, que això és molt més fàcil si ho fem tots plegats, si ens hi ajudem tots, si tots tenim una actitud cooperativa, que no pas si optem per un camí diferent. Per tant, sempre, sempre, sempre aprofitem totes les oportunitats per reclamar que el conjunt de l'independentisme i el conjunt dels demòcrates es posin a treballar conjuntament amb el govern de Catalunya en la lluita contra la repressió i en la lluita per un referèndum d'autodeterminació, per un referèndum que ens permeti esdevenir una república independent, per un referèndum que ens permeti la independència de Catalunya. Adingabearen familiak eta lagunek mobilizatzera deitu dute udaltzainen inpunitatearen kontra.
Justizia nahi dugu inpunitaterik ez lelopean, zenideek asteazken honetan Gasteizen mobilizazioa antolatu dute. Martxoaren 6an mutilak Zabalgan auzoan zebrabidea zeharkatu zuen patinetetik jaitsi gabe eta poliziak bere atzetik joan ziren. Gazteak ihes egin zuen eskutatzeko asmoarekin eta auzoko parke batean sartu zen. Zagorritzura eraman behar izan zuten eta medikuaren txostenaren arabera sudurreko hezurra apurtu zioten. Gertatutakoak polemika handia piztu du Arabako hiriburuan. Alde batetik Zabalgan auzoko hezkuntza komunitateak azalpenak eskatu ditu eta eztabaida udaleraino iritsi da. Beste alde batetik gurasoek epaitegietan salaketa jarri zuten. Bestalde udaltzainei dagokienez lanean jarraitzen dute eta dena argitu arte udal gobernuak ez du euren kontrako neurririk hartuko. Mobilizazioa asteazken honetan izango da arratsaldeko 7:00 Gasteizko Andre Mari Zuriaren plazan. Oihartzunek Etxeberria altxatu du. Oihartzuarrek elkarrekin amestu, gozatu eta lan egiteko espazio berria. Landetxe. 7 urteko proiektuaren ostean heldu da ateak herritarrei irekitzeko ordua. Oihartzunek zituen behar estrategikoak aztertu eta 4 lehentasun identifikatu zituzten. Kulturaretoaren beharra zahartze aktiboa sustatzeko jubilatuentzako egoitza berria, euskara indartu eta eragile guztiak elkartuko dituen espazioa eta gizarte zerbitzuak eta zaintza erdegunan jartzeko azpiegitura egokiak. 4 lehentasun horiek izan dira landetxe sortzeko oinarria, eraikinaren 4 zutabeak, ongizatea, kultura, euskara eta adinekoak. 4 zutabe, 4 ardatz, 4 oinarri. Landetxen batuko dira aurrerantzean euskalgintza, herriko jubilatuak, kulturgileak eta kulturzaleak. Horrela landetxeri esker libre geratu da Ferminen etxea eta bertan kokatuko dute udaleko ongizate saia, herriko plazan, erdigunean. Obra eta eraikina bera baino garrantzitsuagoa izan da udalarentzat proiektu osoa herritarrekin elkarlanean definitzea. Horretarako arlo-zarlo martxan jarritako parte hartze prozesuak emankorrak eta aberatsak izan direla adierazi du udalak. Aurrerantzean ere elkarrekin lanean jarraitzeko deia egin diete herritarrei. Herritarrak direlako Oihartzun mugitzen duen indarra. Oihartzuneko orain aterpe berria du. Indarrak batu, elkarlanen proiektu berriak sortu eta herri hobe bat egiteko tresna berria. Nazioarte mailan erreferentziazko eta eszelentziazko zentro berri bat sortzen dugu momentu honetan. Oraindik lan asko daukagu egiteko. 2023an hemen aipatu ditudan gauza guztiak zehazten joan behar gera. 2024an nahi dugu jarduera batzuk egiten hasi eta gure helburua da 2025an eraikin berrietan baina martxan ipintzea. Gutun Zuria abian da letren nazioarteko jaialdia. Gutun Zuria Bilbo letren nazioarteko jaialdiaren edizio berria hasiko da, 15. eta apirilaren batera arte idatzi, editatu, irakurri izenburupean elkarrekin hausnartzera gonbidatzen gaituena. Martxoaren 28 eta apirilaren 1 bitartean ospatuko da eta antolaketa luze baten ondoren postasunez hasiera eman diote antolatzaileek. Gaur egun berezia da, oso pozik gaude Gutun Zuria 2023 astearekin batera. Prestakuntza prozesu guztiaren ondoren jaialdi baten lehen egunak ilusioz beteta egoten dira. Gutun Zuriaren 15. edizioak hitzaldi musikatuak, eztabaidak, elkarrizketak idazlekin, tailer artistikoak, topaketak eskola publikoarekin
eta argitaletzen aurkezpenak biltzen ditu. Azkenean jasotzen ditu, gaur egun mundu goraikide hontan idazleak literaturarekin lotuta, baina ez bakarrik literatura, baizik eta zabalago letrekin zerikusia duten idazle, artista, musikari, eta ahalik eta zabalenean, bai nazioartekoak, bai Euskal Herrikoak, biltzen ditu eta jarduera zabala eskaintzen du, nagusiki elkarrizketak izaten dira, hemen alondegian auditorioan egiten direnak, baina hortik kanpo ere bestelako jarduera asko egiten dira lotuta gai hauekin. Idatzi editatu irakurri lelopean, ospatuko da aurtengo Gutun Zuria jaialdia. Urte hauetan guztietan izena lortzen hasi da jaialdia, eta guk adibidez nabaritzen dugu asesoren taldean eta kontaktatzen dugunean nazioarteko idazleekin eta gehienetan askok ezagutzen dute, erreferentzia onak dituzte, bereien beste lagun batzuk edo etorri izan direlako beste urte batzuetan, edo ikusi izan dutelako programazioetan, eta beraz horrek erraztu ere egiten du etorkizunari begira jendea Bilbora etor dadin, ez? Orduan, egia esan, geroz eta referentzia handiagoa duen jaialdia da, bai estatu mailan eta estatu mailatik kanpo ere nazioartean, eta nik uste indar honen bidez ere aukera polita dela bai Bilbo ezagutzera emateko kanpoan eta alderantziz ez kanpoan egiten diren gauzak Bilbora ekartzeko. Jaialdia gainera funtsezkoa da euskal sorkuntza eta sortzaileen nazioartekotzean. Urteak dira Azkuna Zentroarekin elkarlanean ari garela, euskal sorkuntza eta euskal sortzaileen nazioartekotzean, eta bigarren urtea dugu Gutun Zurian ere elkarrekin lanean ari garela. Eta bikaina da, egia esan bikaina da Azkuna Zentroarekin lankidetza hau, eta bikaina da baita ere Gutun Zurian egon ahal izatea, guretzako mundu mailako erreferentziazkoak diren literatura jaialdi eta kultur zentroekin harremantzen gaituzuelako, edo zuen bitartez harremantzen garelako hain erreferentziazkoak eta hain importanteak diren nazioarteko eskenatoki horiekin. Idatzi, editatu eta irakurri. Kontzeptu horiek uztartuz egitarau oparoa antolatu dute. Horren barruan izango dira alde batetik elkarrizketak, idazleekin, musikariekin, esate baterako euskal literaturari dagokionez, larun batean Eider Rodríguez eta Kati Xaigerri izango ditu gurekin elkarrekin hizketan, gaur Angel Ertxundi eta Danko Batxik egongo dira hizketan, eta gero bestelako batzuk ere izango dira, nazioartekoak eta hemengoak esan bezala. Hortik kanpo ere badia beste jarduera batzuk, beste publiko batzui, gazteagoi goizetan, eskoletara bideratutako jarduerak ere badaude, tailerrak ere egongo dira. Orduan, nolabait programa zabala da, eta nik gonbidatzen dut interesatu dagoenari webgunean eta programazioetan eta begiratzeko, ze hor ikusiko duzue, oso programa zabala izango duzuela. Gutun Zurian hitzak libruetako orrialde mugak gainditzen du, eta beste disiplina artistiko guztiekin hitz egiten du. Helburua da ahalik eta publiko zabalenari zabaltzea, ez? Askotan letren mundu hau ikusi izan dugu oso modu publiko oso jakin batzentzako ematen du izan daitekeela, oso publiko jasoarentzat printzipioz, baina jaialdia saiatzen da hortik harago joaten, ez? Eta orduan esate baterako goizetan esfortzu berezi egiten da gazteekin literatura eta letrak gaur egun islatzen diren bestelako formatuekin ere lantzen, audiovisualekin ikusentzunezkoekin zerikusia dutenak esate baterako. Orduan, ahalik eta modu zabalenean prestatzen dugu programazioa, publikoa ere ahalik eta zabalena izan dadin. Askotan erlazionatzen dugu literatura oso gauza astunekin eta baina nik uste jaialdi honek erakusten duela hortik harago ere letrak bestelako modu batean hartu daitezkela. Literatura garaikidearen erreferenteak eta egungo narratibaren ahots berriak biltzen dira hitzaren inguruko topagunean, fikzioaren, poesiaren, saiakeraren eta nobelaren bidez.
Gaurko bildumaren amaiera honetan, entzun duzue, bihar ama sai talde mitikoa izango duzuela, musika zuzenean saioan Koldo Otamendiren eskutik, eta klik batean saioan berriz, Lizarra aldera joko dugu, Artelekuko litografia tailerraren lekukoa hartu zuen sortzaile eta artistak bertan baitu jaioterria eta baita gaur egungo tailerra ere. Iñaki Rifaterrarekin utzeko zaituztegu beraz, aurrerapena hortxe duzue, eta ez ahaztu, gaur asteazkena izanik, asteburuan bezalaxe, kolpez kolpe lantalde osoa izango duzuela segidan, eta gaur gainera, Nina Koiote eta Txiko Tornado gonbidatu berezi. Besterik ez, esandakoa, hemen izango gaituzuela egunero, albistegi zerbitzu honetan, nahi eran, plataforma sozial guztietan, eta noski, kolpez kolpe asteko saio berezian. Gabon pasa. Litografia estanpatzeko paper gainean estanpatzeko teknika bat da, baditu 2 mende pasata teknika honek, eta gaur egun inprentan, inprimategietan erabiltzen den metodologia handik dator. Baina guk erabiltzen dugun metodoa edo metodologia da litografia artistikoa. Gure lana egiten dugu artearekin lotuta. Hau da, egiten dugu edizio artistikoak. Dakan, ez dakit oroitzapenik zaharrenetako bat, margotzea pilot gustatzen zitzaidala dela, eta beti aukera nuen bakoitzean hartzen nuen beti artistikoko modalitateak eta horrelako gauzak. Eta batez ere hori, beti tatuaren munduarekin igual erlazio gehiago daukana, underground kultura horrekin zerikusia daukan, o tribu urbana edo horrelakoekin erlazio gehiago izan betelako. Begiratuak badituk